Bueno, alde batetik, gure kasuan, gu maigade izena deitzen diogu, enpresa administrazio eta zuzendaritzan graduari, eta aurten gure ikasleek gradu dualen dausenak, ja laugarren mailan daude. Hortaz, badaukigu esperientzi bat, eta ni bai kontau dezaket, hemen ez dao, baina galderatan ni bai kontau dezaket, pixkat nola bizi izan deun. Nik uste, da 4 urteko trajektoria bat, baina nekanek ondo esan dagoen bezala, guia 2005-etik gure ikasle guztik ezin zuten lizentziatura bukatu enpresan esperientzi bat eduki gabe. Bere garaian zan gradua mailako proiektua, baina hori betidanik izan dugu. Oin eman degun aldaketa izan da, lehen gradua mailera proiektua zan, hau da, bukatzeko azkenengo 4 labiletetan enpresa juten zinen, oin aukera ematen dugu lehenengo mailaetatik enpresan sartzeko. Guretzako kriston saltua izan da, baina ulertzen dugu hori dala, izan behar dala apustua, eta hortik gabiltza. Gu ze bilatzen dugu, alde batetik gure leloa, eta nik uste importantia dela ez, gu esaten dugu, hemendik irtetzen zeanen, eukiko ezu 4 urtetako esperientzia. Hori errealitate bat. Gu ze bilatzen nahi gara honekin. Guretzako gradua izan behar da, arlo profesionala bideratutako garapen pertsonalerako aukera bat. 4 urtetan, 18 eta 22 urte arten, neska mutilak pila bat azten dira. Baina gu nahi dugu oindik eta gehiago. Orduan, gure erronka da, zuk enpresan egonda, zure garapen pertsonala sustatu. Noski ikasin bar dezu, noski ezagutzaukiko bar dezu, baina sobretodo jakinen bar dezu bukatzen dezunean, zer nahi dezun, zer dezu nahi, zertan zean ona eta zertan etzean ainona. Eta hori, klasean, unibertsitatean landu daiteke, baina sartzen baldin badezu beste esparru batuan enpresan, adin ezberdinetako jendiakin, kultura ezberdinak, erantzunkizunak hartzen, nik uste hor, garapen potente bat da. Orduan, da, esperientzia bai, baina un modu batetako esperientzia. Beti esaten dugu, iaz esaten genuen uniko grado en formación dual. On ja Euskal Herriko Unibertsitatea jarrain du, 3. mailan, baina esaten dugu desde primero hasta cuarto. Baina egia da, así como nekanek ingenieritzetan nik uste hau esperientzi bat badau formakuntza dualean, gestioan ez dau, ezke zaila da. Zu juten zea enpresa batea, ingeniero batek tangiblia da, baina gestio batek zeiten du 18 urtekin. Zegoten da, fotokopiak bateatzen, albaranak sartzen. Osea, ez da erresa kontatzen enpresari zer egin dezaken. Hortaz, horregatik gestioan ez da erresa dual sistema aurkitzen. Orduan, gu hor hazin geha. Ezinbestekoa da guretzako kanpoan egonaldi bat egitea, da ezinbestekoa, eta ez hainbeste ingelesa ikasteko, baizik eta hori garapen pertsonalerako ez kriston aukera dalako. Eta enpresek hori asko baloratzen dute. Orduan, inor ezin da graduatu, kanpora jungabe. Hori derrigorrezkoa, eta gero finantziazio kontua, guretzako da importantea esatea, hau ez da helburua, finantziazioa ez da helburua. Guk bilatzen duguna da, garapen pertsonala, eta zuk lan elkarrizketa batean, juten zenean, 22 urtekin, ukitzia zerbait kontatzeko. Ez da, hemen da nire curriculuna, graduado en Administración y Dirección de Empresas. No, graduado, 4 años de experiencia, trabajando en departamento comercial, he desarrollado la empatía, relación, inteligencia emocional. O sea, guretzako hau, noski saiatzen geha, 188 kobratzen dute. Ez ingenieruk bezain beste, baina kobratzen dute. Baina hori ez da helburua. Enpresa batek aurkezten baldin badigu proiektu bat erakargarria dana, baina esaten du, baina ezin dut ordaindu, gu aurrera esaten diogu enpresari. Eta ikasleak erabakitzen du juten dan ala ez. Baina askotan, eta badauzkeu bi oire enpresa handiak dienak, baina eske proiektua oso erakargarria da, eta sartzen dia gure ereduan. Zergatia, hau saltau ingoet, gauza bat bakarrik egiten ipatu. Hau ez da eroskikoa, hau da, egon ginen formakuntza batean eroskiko zuzendariekin talentuaren inguruan, eta aurkezpen hauek agertu egin itun. Gu pentsatzen dugunean lan merkatuan, hau denak badakiu, baina hau da importantea soberto gurasoai esplikatzea. Hau da, gure garaiko periodismo egiten dut eta periodista kazetari izango naiz nire bizi osorako, hori ez da emango. Eta naiz eta behin da berriz hori errepikatzen dezun, oraindik ere gurasok hortan pentsatzen du. Eta kesetz, bilatzen diana dia gaitasunak. Eta hemen ikusten baldin badezu hemen ez da inon agertzen kontabilidadea, marketinga, fiskalidadea, esaten dizue, complex problem solving, critical thinking, creativity, eta hau landu inbar dugu gaitasun horiek. Eta guretzako gaitasun hauek lantzeko aukera asko daude. Bata da klasean,
baina sobre todo nahi ditugu gaitasun hauek landu enpresan, entorno erreal batzutan. Eta, bueno, hau da, askotan agertzen da, transparentzi bat, World Economic Forum, eta esaten dauena, zer habilidadeak izango dira, ez? Da berdina. Ikusten baldin bat zuen, oso txikin da, baina, bueno, laburtuz, gauza guztiak dira gaitasunak. Hortaz, ekonomista, gaue berdina esaten due, hortaz, proiektu honekin ze bilatzen dugu, lehen Garbiñek esaten genuen, jarrera. Hau da, pertsona bat 22 urtekin juten danean lan merkatura, ezagutzak eukiko ditu, ze graduatua da. Normalen gaitasun batzuk bebai eukiko ditu, baina elkarrizketa baten benetan abantaila ematen diona da jarrera kontua. Eta gure ustez, gure arloan, gestioan jarrera lantzeko, ezinbestekoa da enpresa batean egotea. Bestela, klasean landu dezakezu, baina asko zer ez zailagoa da. Ez zuek ezagutzen dituzue jende gazteek, nahi dute ja. Hori nire garaian zan ekonometria, pa que sirve, tranquilo, dentro de 10 años ya verás. Hori ez die balio, ez die motibatzen. Orduan, bilatzen genuen, nola baitere, enpresa gure ereduan sartzea. Orduan, gu bilatzen dugu triangelu hau nahiko ohikoa izaten da, baina nahi deguna da enpresa maila berean egotea. 4 urte ondoren, rekonozitu inbardet, ez degula lortu. Zergatik, enpresa gaur egun ez du ebaluatzen. Eta hori da, kriston akatsa egin izan deguna, eta horrengo urtetik aurrera aldatu inbar dugu. Zergatik, ze unibertsitatean asko esaten dugu, enpresa importantea da, pero los conocimientos los valoro yo, en la universidad. Eta la empresa cree unas prácticas, pero que no se meta a evaluar. Eta egia da, que hor, bueno, daukeu, abantaila bat, urrengo urten hori ja konponduko deuna, baina oingoz, eta segurazki, baldin baukezu zuen ikastetxeko ikasle bat eredu dualen dauena, esango izue, nau, 2 egun astero enpresan, baina nire notaren 100% unibertsitateak ematen dit. Ez dauka zentzurik. Da guztiz inkoherentea. Orduan, beti olako sistematan klabea da ebaluaketa sistema. Lehin ezagutzen dezue, segurazki askok, bebai fakultatekoa. Hor zein dute, esan dute, zu, enpresa bat sortzen dezu, eta ebaluatzen zaizu, enpresa horretan itxen dezuna. Hori da aldaketa, ebaluaketa sistema. Sartzen naiz ez, ja, balorazioetan. Ikustez bebai, jakin dezazuen ze gauza duzkeun itxeko. Esaten genuna, garapen pertsonala, hau da urrengo saltoa, zegu, etengabe aldatzen goaz. Orduan, ja pentsatzen egea urrengo buelta, 4. mailan gaude, urrengo urten, egea proiektu baten, Kataluniako aditu batzukin, eta urrengo urtetik aurrera, hau izango da, bilatzen ditugun profesionalak. Eta ikusten duzuen bezala, dia gaitasunak, personas analíticas, preparadas para abordar retos complejos, mirada global, eta helburua da hauek ebaluatzea. Eta horretarako, eta hau niretzako da salto oso importante bat, zuk nola neurtzen duzu garapen pertsonal bat? Ni naiz tutorea, ni dauzket 5 ikasle. 4 urtetan zehar, ni naiz beraien tutorea, gaur goizen, egon naiz enpresa baten mentorearekin. Eta esaten zion, zu ezagutzen duzu ikaslea oso ondo, hitz egiten egea, ikasle bat dala oso introvertidua, baino gustatzen zaiola detailezko lanak, hitz egiten egena pertsonaren inguruan, ez kontabilidade ez dakin edo ez dakin. Hori oin egiten dugu oso modu intuitiboan, baina urrengo urtetik, ja urten, martxan jarri deu, gainaztuek, Garbine baukezu ez, predictive index delako erramintau, orduan, erramintau da, neurtzen dezuzu nolakoa zean, lo que le llaman el motor personal. Ni nolakoa nahi, soy introvertido, extrovertido, optimista, pesimista, paciente, impaciente, orientado a la tarea, orientado a las personas, eta hortaz gainea, neurtzen dezu bere portaerak enpresan. Orduan, eskatzen dezu inguruko enpresako jendiai, zure portaerak baloratzea. Eta guzti horrekin dakizu pertsona hori zein daurgune dauzken, ze aholgunek, eta hau ingo deu 4 urtetan zehar 2 aldiz. Sartzen dianean eta bukatzen duten. Eta bitartean urtero tutoreak emango dio feedbacka erraminta honen inguruan. Horrela, bilatzen deu, garapen bat egotea, eta sobre todo, eta garrantzitsuena, eta netzako salto nagusena, pertsona batek, 22 urtekin irtetzen danen, badaki, que le van trabajar con personas. Edo ez, edo gustatzen zaio trabajos analíticos. Behintzat jakin dezan. Gero lan ingo dun aldun lekun, baina behintzat informazio hori euki dezan. Eta hori da, erraminta bat, hemen 2 gauza importanteak, erraminta eta gero bai nekanek eta bai estiakoak esan duna, hemen tutorearen rola oso importantea da.
guk dauzkeu ni naiz, adibidez, ni dauzket 5 ikasle, 4 urteetan zehar naiz tutorea, eta dago enpresa mentore bat. Eta urtero gu elkartzen gea 4 aldiz. Kurtso hasieran, gabonetan, aste santutan, eta kurtso amaieran. Eta helburu da, bere karrera profesionala enpresan, ikustea, nola garatzen dauen. Eta nahi adibidez, tresna pilo bat lagunduko dit. Bueno, hemen bazten neurtzen da, eta bar. Ja, igual, guazen eredura. Gure ereduan, bi ibilbide dauzkeu. Enpresa ibilbidea, ibilbidea akademikoa. Enpresa ibilbidean, azten dia modelo eredu dualean, lehenengo mailako otsailen. Azten dia irailen, otsailean juten dia enpresa batea. Bai? Eta bestek, ibilbide akademikoa egiten dutena, daude unibertsitatean eta 3. mailan aukera daukate enpresara juteko. Orduan kasu horretan eukiko lukete 2 urteko esperientzia. Hauek eukiko dute 4 urtez, 3 urte terdi. Nekanek esaten dagoen bezala, ez da gradu duala, ze 2 ibilbide daude. Duala berez da ibilbide, enpresa ibilbidea egiten dutenak. Edozein sartu daiteke hemen? Ez. Dauzkeu plaza mugatu batzuk, eta sarbide froga batzuen bitartez, ikusten dugu profila betetzen duen ala ez. Esperientzia, hemen kriston akatsa indeu, ingenun, bere garaian, eta zan oso fleksibleak izan da, edo malguak izan da, ibilbide honetan. Orduan, nahi dezu enpresa ibilbidea? Bai, nola enpresa badauzkeu, detxo soberan dauzkeu, aurrea, ze gertatzen da? Badala, neska edo mutiko bat normalean, oindik madurez, heldutasun puntua ez daukana, eta azten da, edo ez du ondo konpaginatzen arlo akademikoa eta enpresa, edo derrepente ez zaio gustatzen, enpresa mundua, eta nik utzin bardet, nola utzin bardezula. Hemen, ibilbide honetan, enpresa batek sinatzen du 4 urteko konbenio bat. Osa, konpromesua da 4 urtetarako. Zuk ezin dezukezu jun da esan, urrengo azten ez nijo enpresara. Ez baldin mazoaz enpresara, gradutik kanpo zaude. Osa, ez da kontua, oin indeu, enpresatik arlo akademikora pasau. Baina urrengo saltua izango da, hemen azten baldin mazea, hemen bukatzen dut baldin mazu, eta bestela gradutik kanpo geratzea. Zeatik ze konpromesu bada. Eta hori da bilatzen duguna, eta hori da enpresak bilatzen duguna, ez? Konpromesua. Orduan, sarbide frogan bitartez, sartzen dienak, 4 urtetan jarraituko lukete. Ze gertatzen ari da, ikusten ari gara, honek balio digu, ibilbide honek, sobre todo, ikasleen profila hobetzen digu. Nik uste dut, 18 urtekin badau ikasle profil bat, heldutasun puntu handi bat daukena, eta hau oso erakargarria iruditzen zaiona. Bilatzen dagoen el 5, titulo bat, hemen, etxetik gertu, hori normalen hemen ez da sartzen. Ze ikusten da, honek exigentzi oso handia suposatzen du, ikaslearentzat. Ikaslea ondo eramaten du, baina behar du lana. Pixkat hemen, esaten genuna, daukau mugatuta, 45 ikasle oinatin, 30 bidazoin gehiago izango dira, aurten, froga bat pasatu inbar da, froga hontan ez dugu azterketa ikiten. Bilatzen duguna da, jarrera nolabait neurtzea. Orduan, kanpoko konsultora batekin, neurtzen duguna da, 18 urtekin, oin sarbide frogak izan dira, heldutasun puntu hori, ideiak garbi dauzken ala ez. Badauk ikasle batzuk, begietara begiratzen dizu, eta zuzen nahi dezu zure bizitzakin, ez daukate ideik ez, guztiz galduta. Pertsona horiek, enpresa ibilbidean normalen ez dute funtzionatzen. Hori pixkat esperientzia demostratzen. Eta beste batzuk oso garbi daukabe, edo batxillerren oso ondo jundia, guretzako nota ez da importantea notagatik, baizik eta demostratzen duelako esfortzua, konpromesua, gai izan dela bere denbora planifikatzen, eta hori hemen oso importantea da. Horregatik behiratzen diogu espedientiai. Eta eredua izan daiteke edo jardunaldi erdikoa edo 3+2. Oda, ikasle batek aukeratu ezake. Ni baldin naiz Irungoa eta Irunen ikasin bardet, normalen izango da jardunaldi erdia. Oin, Zumaikoa baldin naiz eta Irunea baldin nator, aukeratu ezeket 3+2. Hau da, 3 egun unibertsitaten, 2 egun enpresa. Azteren, astearte, asteazkena unibertsitaten, ostegun da ostirala enpresa. Eta hau oso tipikoa izaten da, ez? Guraso, preokupa egiten dira, eta nik nola aukeratu, normalen gurasok. Hori indikatzaile bat izaten da. Gurasoa galdetzen duenean, eta seme alaba ez baldin badu galdatzen, hori enpresa ibilbidean, dudatan.
Claro, eskatzen dizu, zer da hobe? A ber, netzako ez da bata bestia baina, a ber, ni garbi daukat zer gomendatuko nuke, baina hemen da, segun eta 18 urtekin nolakoa zean. Ba, zer da hobeto, lehin edo gade, ba, segun nolakoa zean. Ez da kontua gai bat, beste bat, baina da asko zurekin erlazionatutako zerbait. Orduan, enpresa ibilbidea, ba, es el mundo real. Hemen ez da irakasleak esan dit, ez, enpresan zaude, buruzagi bat daukezu, konpromesu bat daukezu, ez dezu bukatu etorrin bartzea astelenen orduan, baina eska azterketa haukat, ja, baina eska aterein bar dezu. Ni ustez, sobre todo oso garbi ikusten dagoena da, denbora oso ondo gestionatzen dutena. Badau jendia, gaitasun handia dauke, ni denbora hau daukat, eta hau oso ondo gestionatzen dut. Heldutasuna, eta gero, argita garbi, jarrera kontu hori, garapen pertsonal hori, ba, hobeto eramaten da. Zer suposatzen du? Da, desente exigentiagoa. Batzuk esatu dute, no, es que mi hijo ha estado dudando entre el doble grado, ¿no? Pues como se lo puede permitir, 2 grados en lugar de 1. Hombre, pues si tu hijo se quiere retar o hija, hemen badau bidea, ez? Se exigitzen da, eta badau jendia, hau iten duguna eta gaina kirola iten du. Edo beste, posible da. Baino, ba, ondo aukeratu inbarrezu eta zin barrezu. Gero, netzako ezinbesteko zerbait. Gauza bat garbi baldin badau lan mundura joango zena da, nola da euskeraz incertidumbre? Ziurtagabetasuna. Eske hori izan behar da, beraien egunerokotasunea lanea juten dianen. Ba, hori jaztentzea. Eske horrengo azten ez dakit enpresara eskatu diate, gaina lan bat, ba, ez daukezu, agenda itxi bat. Eta, bueno, gero jartzen dut, asko, eta udan oporri gabe, bai, zera, enpresako ordutegia. Eta gabonetan, igual lan inbardezu. Eta aste santutan. Eta batzuk, 18 urtekin, hau oso garbi dauke, eta bai, eta beste batzuk, esatu, ni uda, izu, oporrak, ba, bueno. Bueno, pixkat, nekan esaten duena, kondizio, baldintza ekonomikoak, 100% ez da, ordaindu ditzen du, normalmente izaten da, salario medio baino, o salario minimo baino pixkat gehiago. Dago, 325 euro por media jornada. Ba, ingenierokin, izaten, baino da dana. Así que, gero, importantea, nola asignatzen ditugu enpresak? Bagu, zerrenda badaukeu, ikaslena, eta dauzkeu enpresak. Eta guk asignatu iten ditugu. Enpresak elkarrezketa bat iten du, eta esaten du bai, ala ez. Ze gertatzen da 18 urtekin, azaroan, 3 enpresetatik esetzezan baldin maizuen. Eta hori gertau izan da, barazo bada, baina hori kudeatu inbar da. Ikasleak, es que nadie me quiere, no es que nadie te quiera, es que igual en la entrevista hay que preparársela. Oso tipiko izaten da, hasi behar dian otxailen, 18 urtekin, claro. Nola joan bar naiz enpresarekin bakerotan, edo... Claro, es que olako galdera daude, baina hori bebai, ba, ikasin bar da. Bueno, enpresa parte hartzen du, eta, bueno, gidatzeko karneta utziken dugu. Bueno, hauek dia, dauzkion enpresak, hemen oso tipikoa gurasoak fijatzen dira laboral kutxan, orklin, oronan, da joen ere semalaba oronan, da oso ondo oronan, baina hemen ez da enpresa kontua, da pertsone kontua. Orduan, egon zaitezke enpresa oso txiki baten, baina tokau zaizu mentore bat daudela egunero zurekin, gauza pilo bat itxen eta pilo bat ikaste duzu. Eta egon zaitezke enpresa handi baten oso lan zehatz bat itxen. Orduan, netzako ez da bat edo bestia hobiagoa. Danak ematen dute aukera garapeneako. Ikasleak, ba, ikusin behar du. Eta tutoreak bebai, ba, hortan lagundu. Eta, bueno, gero beste kontua, ba, atzerria, baino, hau ez dauka dualarekin erlazio asko, baino bai. Ze enpresak esaten digute, faltan botatzen dutela, ez, ba, ikaslearen, ez, ba, proaktibidadea, beste realitate batzuk ezagutzea, esate dute, mirada global, tienen que pensar, tienen que entender la big picture. Muy bien, oso ondo da hori nola lantzen da klase baten. Nola esaten diozu ikasle bati, bere ikasgaiaz aparte, azterketatik aparte, enpresa dauela leku baten, munduan lehiatzen dauela, ulertu inbar ditula erlazioak, ba, hori bakarrik ezagutzen du, bertan egon da. Bestela oso zaila da esplikatzea. Eta, bueno, azkenekoa, hautapen frogarena, sarbide frogarena, hemen jartzen duzu oso importantea da, guretzako sarbide frogan. Eta egia esan asko betu dau lau urtetan, eta ja, matxin hori entre enpresan hasi eta bukatu, hobetzen goaz. Baina egia da, lehenengo 2 urtetan,
arazoak uki genitxun. Eta, uixa, besterik gabe.